Kaixo, gu Amapola taldea gara. Orain gure izenak esango ditugu. Ines, Mirari, Eneko eta Maior gara. Orain txisteak esango ditugu. Aurrera txisteak! hain txikia zen gizona eskaileratik parakaidas batean jaitsi behar zuela. Bi harri elkartzen dira eta batek besteari esaten dio, hau bizitza gogorra. farre egin alduzue, guk bai. Orain 3 asmakizun esango dizkizuegu. Ea asmatzen dituzuen. Aurrera asmakizunak! Burrurik ez, hankarrik ez, jantzirik nago kolorez, beterrik nago baizez. Zulatzen nautenean, pum eginez. Norrote naiz, berriro errepikatuko dut. Burrurik ez, hankarrik ez, jantzirik nago kolorez, beterrik nago haizez. Zulatzen nautenean, pum eginez. Norrote naiz. Ez naiz autoa, kamioia ere ez. Bi gurpiletakoa naiz, baina bizikleta ez. Berriro errepikatuko dut. Ez naiz autoa, kamioia ere ez. Bi gurpiletakoa naiz, baina bizikleta ez. Ez da igel. Ero ez da eltze, ero norote da. Berriro errepikatuko dut. Ez da igel, ero ez da eltze, ero norote da. Errezakan ziren, seguruna ezetz. Orain gure irrati saioarekin jarraitzeko hau korapiloak esango dizkizugu. Ea gu prestatzen aritu garenean zaila gertatu zaigu. Ongi esatea, traba geratu zaigu mingana. Orain askatzen hasi behar gara. Zuek ensaiatzen ari zareten bitartean. Aurrera hau korapiloak! Marri bekain, oetik jaiki begiak apain. Kama mila mantzanila, mendian gabiltza bila eta bila. Ara hemen zerbait biribila. Zerrote da, behi baten kakapila. Chocolo, mocolo, chingola, mingola, chango, chancala, mancala, sart, san,
zinkulu, zir. Hau korapiloak pixka zaila ziren, eta orain esaera zaharrekin jarraituko dugu. Zuek erabiltzen aldituzu esaera zaharrak? Zenbait esaera zahar ezagutzen dituzuen? Badakizue gauza bat, ia egoera guztietarako badago esaeraren bat. Ea hauek zein egoeratan erabiltzeko modukoak diren. Abendua jaiutz eta gau utz. Astoa zaldiz jazten arren beti asto. Ardoa gozoak, lau begi eta oinik ez. Triste gaude. Agur esateko garaia iritsi delako. Baina pozik ezle, laizter oporlan datoztelako. Eta oso ondo pasako dugulako. Eta urtengoz bukatu badugu ere lasai. Datorren urtean ere itzuliko gara. Bale? Agur!